dela 2 aste emandako elurte handiaren ondorioz kotxe askok arazoak izan zituzten errepidetan. Esate baterako etxe garateko portutik pasatzen den A batean. Altsasuko herriak konkretuki kasu horretan oso ongi egin zion aurre egoerari eta hemen daukagu gaur Javier Ollo bere alkatea dena kontatzeko prest. Zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Konta iguzu, zer gertatu zen, orain dela 2 asteburu? Orain dela 2 asteburu, urtarrilaren 6an, erregemagoen egunean, gaueko 10:00 gutxi gora bera, nik dei bat jaso nuen, Guardia Zibilaren dei bat, eta esaten zidaten, Altsasu ondoan, A batean, 500 ibilgailu inguru geldiarazi zituztela, errepidea moztu zutelako, elurteren ondorioz, eta ibilgailu horietan zeuden pertsona guztiak, Altsasun gaua pasatu bat zutela, eta lokalak aurkitu behar genituela, pertsona hauek gaua pasatzeko. Eta, momentu horretan, lehen da biziko aukera nolabait esan da, Altsasun dagoen aterpea izan zen, aterpe hori Nafarroako gobernuarena da, konkretuki Kirol eta Gaztediako institutuarena, eta, ni bertako arduradunarekin hitz egin nuen, Ruben Goñirekin hitz egin nuen, eta, egoera azaldu nion, eta, eskatu nion nolabait esan da, aterpea ireki behar zela. Eta, ordu terdira gutxi gora bera aterpea irekita zegoen, eta ja prest lehendabiziko familiak hartzeko. Gero baita ere, ondoan dagoen polikiroldegia ireki genuen, hori bai udalarena dena, eta baita ere ondoren frontoia. Eta gutxinaka pertsonak elegatzen joan ziren, eta lehendabiziko orduak nahiko bereziak izan ziren, baina gutxi gora bera goizeko 3, 4 egoera kontrolpean zegoen, eta nahiko ondo. Orduan dena gaueko 10:00 hasi zen. Bai, momentua gutxi gora bera 10:00 izan zen, ibilgailuak geldiarazi zituzten, eta bertan zeuden pertsonak hartu behar izan genituen, zeren ezin ziren errepidean geratu, hori argi dago, eta Altsasu bezala, herri bezala nahiko ondo portu ginen, udala baita ere, eta baitaz ere Altsasuarrak. Eta ordu horietan gauean jendea mugiaraztea eta guzti hori, ze zaila edo? Zaila eta aldi berean nahiko erraza izan zen, udal langileak oso ondo portatu ziren, lehendabiziko momentutik nik eskatu nien gauan lan egin behar zutela, eta oso ondo portatu ziren. Eta gutxinaka bai, Altsasuarrak hurbildu egin ziren, bai aterpera, bai polikiroldegira, eta baita ere frontoira, beraien laguntza eskaintzera. Edo zertarako janaria banatzeko, arropa banatzeko, eta batez ere, eta nik uste dut garrantzitsuena dena, da beraien etxe bizitzak eskain zituzten, bertan, familiak gaua pasatzeko. Eta asko izan ziren etxe bizitza partikularretan gaua pasatu zutenak. Eta hori, ordu horietan nola, bolondresak izan ziren etxe partikular horiek, nola eman ziren, nola hasi ziren gerturatzen hori laguntza eskaintzeko? Komunikabideen bitartez, baina batez ere sare sozialen bitartez jakin zuten Altsasun gertatzen ari zena, eta beraien borondatez gertu hartu ziren laguntza eskaintzera. Duela 22 urte baita ere horrelako esperientzia bat izan genuen, eta orduan baita ere oso ondo portu ziren, eta orain baita ere Altsasuarrak oso ondo portu ziren, eta nik uste dut hori balorazioa oso positiboa izan behar dela. 1.400 pertsona inguru izan ziren guztira, ez? Bai, gutxi gora bera 1.400. Ez daukagu datu zehatzik, baina gutxi gora bera. Frontoian 70 pertsona egon ziren, polikiroldegian 300 pertsona gutxi gora bera, eta aterpean 240 pertsona gutxi gora bera. Eta gero gainontzekoak etxe bizitzetan. Eta eskaini izena izan zen hori, lo egiteko lekuak, oheak ez ekarri behar izan ziren? Bai, aterpean oheak zeuden, baina ohe gehiago behar ziren, eta baitaren noski polikiroldegian eta frontoian. Gurutze gorriak ekarri zituen oheak. Lehendabiziko momentuan 50 ohe ekarri zituzten, eta ondoren baitare Nafarroan barna zituzten beste ohe batzuk baitare ekarri zituzten, beste 50 izan ziren, eta hauek frontoian utzi genituen. Eta gero baita ere oso garrantzitsua izan zen, Altsasuko supermerkatu batek, nik eskatu nion arduradunari supermerkatua irekitzea, bertako janaria hartzeko eta jendeari banatzeko. Eta inongo arazorik gabe supermerkatua ireki zuten eta janaria baita ere hartu genuen. Eta gero baita ere hurrengo eguneko gosaria Altsasuko elkarteek prestatu zuten. Bolondresak Altsasuko partikularrak egon ziren, eta ze nor gehiago udala? Udala, bolondresak, esan duzun bezala, eta gero baita ere gurutze gorria, dia, eta gero foruzaingoa, Guardia Zibila eta udaltzaingoa baita ere.
Eta hori, eskaini zen ere janaria eta gosariak ere. Bai, janaria, gaueko, ordu bitan gutxi gora bera janaria baratu zen, bai polikiroltegien eta baita ere frontoian, aterpean, beraien janaria zuten, hor ez zegoen inongo arazorik. Eta gero, bai, hurrengo gunean, goizeko 8 gutxi gora bera, gosaria banatu egin zen, eta gosari hori, Altsasuko elkarteek antolatu zuten. Horregatik esaten nuen lehen oso ondo portu egin zirela, ez bakarrik Altsasuarrak, baita ere Altsasuko elkarteak, eta nik uste dut herri bezala izugarrizko irudia eman dugula kanpora begira. Eta koordinazio handia eta gainera bapateko zerbait izan zela. Bai, bapateko zerbait eta koordinazioa nahiko ona izan zen, eta horregatik esaten nuen balorazio oso positiboa izan behar dela. Koordinazio oso ona Nafarroko gobernuarekin, gauean, momentu guztitan ni Nafarroko gobernuarekin kontatuan egon nintzen, edozertarako eta edozein erabaki hartu aurretik, bereekin pizka bat konpartitzen nuen, partekatzen nuen, beraiek horrekin ados zeuden edo ez jakiteko, eta beraiek nirekin baita ere berdina egiten zuten. Eta gero baita ere, bolondresekin eta koordinazioa oso ona izan zen. Hor baita ere esan beharra dago, diak eta gurutze gorriak, bertan dauden pertsonak izugarrizko esperientzia dutela, eta hauek baita ere, gertuatu ziren bolondresak pixka bat koordinatu eta antolatu zituzten. Eta gauean zehar, gero eta jende gehiago gerturatzen, esaten dut kotxeak gero eta gehiago ziren, edo nola, ez zen izan 1.400 pertsona bapatean, Ez, batean ez ziren agertu, gutxinaka agertu ziren, baina bai, ordu batetan, ordu bitan, bai, 100 pertsona gutxi gora behar gertu ziren batean, 100 pertsona, baina, lehen da biziko momentuetan gutxinaka gerturatzen hasi ziren, lehen da bizikoak gutxi gora behar gaueko 11etan, gertu ziren Suitzako familia bat. Izan ere, batez ere, Altsasun garatu ziren pertsonen profila zen familiak, langileak asko, eta baita ere umeak eta pertsona nagusiak. Eta batez ere pertsona atzerritarrak, portugesak eta baita ere frantziarrak. Eta komunikatzeko beraiekin eta horrela? Keinuen bitartez askotan, arazoak izan genituen hasiera batean, baina gero baita ere Altsasu bezilagunen artean, bolondresen artean, bazeuden batzuk portugesak zekitenak, eta hoien bitartez komunikazioa pixka bat erraztu genuen. Eta orain dela 22 urte ere horrelako egoera eman zela aipatu duzu. Bai, dela 22 urte horrelako egoera izan genuen Altsasun, hain justu baita ere egun horretan Altsasuko jauteriak ziren. Eta baina orduan Altsasun geratu ziren pertsonen profila oso desberdina da orain geratu ziren pertsonekin konparatzen baldin badugu. Orduan asko ikasleak ziren eta estatuko beste probintzietakoak. Orduan, gauzak oso desberdinak izan ziren ikasleak ziren, eta esan didaten bezala, Altsasun izugarrizko juerga batzuk baita ere egin zuten Altsasuko jauteriak zirenez. Orduan, profila oso desberdina. Baita ere goera oso berezia, eta baita ere Altsasuarrek izugarrizko irudia baita ere eman zuten momentu horretan, baina orain profila oso desberdina zen, eta egoera oso komplexua. Eta pertsona kopurua ere antzekoa zen? Gutxiago, nik esango nuke gutxiago zela, baina baita ere 500 pertsona, 600 pertsona inguru. Orain gehiago ziren, eta baita ere, lehen esan dudan bezala, profila oso desberdina. Orduan, orain dela 22 urte, jendea ere, Altsasuko jendea, orain den bezain elkartasun hori dauka, eta... Bai, elkartasun irudi hori berdin izan zen orain dela 22 urte, eta orain eman dena. Elkartasun irudia, eta nik uste dut Altsasuren irudi erreala. Eta injustu orain bizi dugun testu ingurua kontuan izan da, nik uste dut oso egokia izan dena. Orain dela 22 urte, inauterietan ospetsuak direla Altsasun, hori ustea jendea laguntzeko eta... Bai, hori baita ere kontutan hartu behar da. Altsasuko jauteriak, denok ezagutzen ditugu, oso garrantzitsuak dira Nafarroa mailan eta baita ere Nafarroatik kanpo. Eta, momentu horretan, Altsasu asko, beraien festa alde batera utzi, eta, Altsasun gertu ziren pertsonak laguntzera joatea, izugarrizko meritua dauka. Dena den, hori, oraingo testu inguruan, oraingo egoeran oso garrantzitsua izan da ere, komunikabide batzuk ere ematen ari duten irudia oso ezberdina delako, ez? Bai, denok dakigu, azken urte honetan, Altsasuren inguruan hainbat komunikabidetan esan dena, eta esaten ari dena, eta segurazki esango dena hurrengo hilabetetan. Eta injustu, testu inguru hori kontutan izan da, justu orain,
bueno, Altsasuk horrelako irudia kanpora begira ematea, bueno, oso ondo dago. Gau horretan bertan, pertsona asko hurbildu zitzaizkidan, Altsasu asko, hurbildu zitzaizkidan esan ez, bueno, ea orain benetan Altsasuren irudia kanpora begira, irudi erreala ematen den. Ea orain, bueno, hainbat komunikabidek guzti hau kontatzen duten. Eta, bueno, horrek esan nahi du Altsasu, badagoela nahia Altsasuren irudi erreala plazaratzeko. Eta nik uste dut, horrelako ekintza batek asko lagundu duela, eta, bueno, ikusiko dugu, hurrengo hilabeteak nahiko zailak izango dira, hori argi daukagu, baina, bueno, nik uste dut, testuinguru honetan horrelako zerbait, izatea, hau dela bi aste buru horrelako elkartasun irudia ematea, oso egokia izan dela. Eta nola eragin du honek herriaren sentimenduan edo animoan? Bueno, hurrengo egunetan argi zegoen, Altsasuko kaletan honen inguruan asko hitz egin zen, eta, bueno, arrotasuna nola baita esan da, Altsasu bezala, herri bezala, oso ondo portatu gara, bertan Altsasun garatu ziren pertsonak baita ere horrela baloratu zuten, ze ondo portu den herri honek, ze ondo egon diren Altsasuarrak, bere udala eta batez ere, Altsasuar guztiak izugarrizko irudia eman dute, oso ondo portu dira, eta, bueno, nik uste dut arrotasuna sentitzen dela momentu honetan Altsasun. Eta, bueno, lehen esaten genuen bezala, testuinguru honetan eta Altsasuren irudia, nik uste dut, hainbat komunikabideetan erreala ez den bezala plazaratu denez, nik uste dut, orain horrelako irudia ematea, arrotasuna baita ere, ematen duela. Eta ibilgailuen pertsonen aldetik ere, ze nolako erantzuna, eskerrak eman dizkizuete? Bai, eskerrak eman dizkigute, sare sozialen bitartez batez ere, baina gero baita ere, gutunen bitartez, korreo elektronikoen bitartez, udalera gutxinaka eskerrak ailegatzen ari dira, eta, nik uste dut, eta baita ere noski Nafarroko gobernuaren eskerra. Hurrengo gunean, barne zuzendari nagusia Altsasun egon zen, eta astelenean, beraien eskerra baita ere ailegatu zitzaigun gutun baten bitartez. Nik uste dut, azken finean ez da ohikoa horrelako zerbait gertatzea, Altsasun orain dela 22 urte gertatu zen, ez da ohikoa eta nik uste dut balorazioa oso positiboa izan behar dela, ni alkate bezala horrelako balorazioa egiten dut, eta nik uste dut Altsasuarrek horrelako balorazioa egiten dutela. Eta goizeko ze ordutan hasi zen dena guztia, lehen gaueko lauetan dena normalizatzen hasi zela esan duzu, baina nola izan zen, orain ja bukatu dugu, orain jarraitu dezakegu gure bizitzekin? Normalizazioa gutxi gora bera lauetan esan duzu bezala, baina guztiarekin bukatu genuen hurrengo goizeko 11etan gutxi gora bera. 9etan errepidea garbi zegoen, eta gutxinaka Altsasun garatu ziren pertsonak joan egin ziren gutxinaka, batez ere, konplexutasun gehiago izan zuen autobusetan zeuden pertsonak. Kasu horretan autobusak herrira ekarri genituen, eta gero joan egin ziren. Gutxi gora bera, hurrengo eguneko 11etan egoera guztiz bukatu egin zen, frontoi eta polikiroldegia libre garatu ziren, eta guztiok etxera joan ginen. Baina, gutxi gora bera 11etan, esan dezakegu 11etan izan zela egoerari amaiera eman genion momentua. 7 autobus inguru, ez? Bai, 6-7 autobus inguru izan ziren, eta hauekin izan genuen arazo gehien. Izan ere, esan dudan bezala, autobusak herrira ekarri behar izan genituen, bertan, bidaiariak igotzeko. Eta hori izan genuen arazo handiena. Baina, bederatzi erditan autobusak herrira gertatu ziren, eta joan egin ziren, jendea oso nekatuta, bai bidaiariak eta baita ere bolondresak oso nekatuta, baina, izugarrizko alaitasunarekin, eta lan ona egiten duzunean, nekeak ez dauka garrantzi askorik. Gainera hori ere autobusak eta kotxeak nonbait utzi behar ziren, ez? Bai, asko, lehendabiziko familiak, lehendabiziko pertsonak beraien kotxetan gerturatu ziren Altsasura, baina gero kotxeak errepidean utzi zituzten, eta herrira gerturatu ziren oinez edo Guardia Zibilaren kotxetan, Foruzaingoaren kotxetan, Dia edo Gurutze Gorriaren ibilgailuetan, hasiera batean bai beraien ibilgailu partikularretan gerturatu ziren herrira, baina gero ez, gero ez zieten utzi eta beraien oinez, edo esan dudan bezala, beste ibilgailuen batzuen bitartez gerturatu ziren. Orduan oso balorazio ona, ez?
Bai, balorazioa ona izan behar da, udal bezala horrela egiten dugu, Altsasu baita nik uste dut balorazioa oso ona egiten dutela, Nafar gobernuak baita horrela egin du, eta nik uste dut komunikabideetan garbi geratu dela zein den Altsasuren irudia, eta esan dudan bezala, testu inguru honetan irudi hori ematea oso egokia izan da, eta espero dut hurrengo hilabetetan baita ere irudi hori kontutan izatea. Gainera, oraindik negua luzea da, eta erakutsi duzue, prestatutak zaudete. Bai, nik espero dut gutxienez beste 22 urte pasatzea, horrelako zerbait izateko. Gutxienez beste 22 urte. Mi esker Javi etortzeagatik, eta hurrengora arte. Zuei eskerrik asko.